Jator txiki badakizu. Badakizu ala, Ez? Urrengo astean, nire lengusu baten urtebetetzeguna da. Bai, eta nola du izena? Asto-masto. Asto-masto. Bai, asto-masto. Oso asto jatorra da, eta beltz-beltza. Eta zenbat urte beteko ditu? Bi urtebeteko ditu. Zorionak zuri. Zorionak zuri. Zorionak polite. Zorionak beti. Zorionak, asto-masto. Eta badakizu? Zer? Asto-mastok, ospakizun askaria prestatzeko laguntza eskatu dit. Bai, eta pentsatu alduzu zer jarri? Bai, litxarreriak pila bat jarriko ditu. Litxarreria pila bat, asto txiki. Ez aldakizu litxarreriak ez direla batere osasuntsuak. Nola ezetz, goxo-goxoak dirata. Noski, goxoak bai, baina badakizu zergaiti diren horren goxoak. Azukre pila dutelako. Eta inbeste azukre ez da ona, ez da? Ez da batere ona. Horregaitik litxarreria jatekotan oso tartekaian behar dira. Baina orduan, ez aldira triste samarrak izango urtebetetze askariak. Ez ba, litxarrerien ordez gauzak goxo eta osasuntsu askoak jar ditzakezu, Adibidez? Adibidez, bizkotxo goxo-goxo bat. Hala ere galdetu zeliakorik edo intolerantziaren bat duenik badagoen, Uste dut ez dagoela, baina galdetuko dut ba espada. Orduan, bizkotxo natural bat egin dezakezu, Azukraren partez ez dia botata adibidez. Eta gero, txokolate beltza esnetan urtu. Eta bizkotxoa txokolatetan busti!